Bueno, guamen gabiltzen baino, zuzeneko azita zeon. Ontxe izango dugu, ibiltzen ez zutenok, sartu, jun sartzen Discordeko taldean. Bai, edo bestela mentxet idatzi zuen Steameko Hori da, gutxienez txatean idatzi Steameko... erabiltzaileek eta holan gehitzen goaz. Gabiltz bi versus bi probatzea aldean. Bale, atzeti datozte. Behaitako bat. Ona. Bat irazi. Bueno, bigarrena. Ah, listo ya. Joder. Bueno. A ber, roain. Let's move out. Ah, indefendatzen gara, Hori da. Atakauta. Bien. Lo ha rezado esto. Bale, hemen honena buelta osain berrean saltatzea. They're gonna wish they were never born. Bai, zantari barik. Tibetik, no, vale? Bale. Grenade out. Atakauta. Ona. Right on. The comeback. Totalmente, Ia mantetzen dagoen. Egun... Ojalá tengo guan. Ai, txalekoa, azti Gear txalekoa. up. We're going in. Incendiary. Zure algo pedo. Akauta. Ona. Bombi dago hemen, así que... Vale. Bo. Te le enseño todo. Opa, escopetigas. What? Ze barbaria da eskopeta etxo Ja. baina gerture. Ya. No, ni pruebo escopetilla, ya que estamos. A ver. Remember, this isn't the killer house anymore. This is real life. Ah, mierda.
Bale, barkauta, txikia, eskerrik asko. Jokoa hobez erreinizatu zaitenen, muteatu indizkit berriz audioak. Eskerrik asko abixatzatik. Ba hori, txikia, nabazu ibili, o zure zea pasa? Zure estimeko erabiltzeia pasa, o zean gaude? Baitare Discordeko taldean gaude? Hori da. Gemera ontzean Discordean, eta nabazu ibili, jode. Ez non kausa egot nik aben, Nik ean sartu nez eta ez dut irtera aurkitzen. Activating the bomb. Kiputau kaixo barkatu ikusten. Baina nire aldia hemen ikusten ez euskaraz eta uste nuen normala zela. Zeba, normala, zer nahi zuzan kipu? Bomba nahi hau bat. Garena oso txarrak hori bai. Eta bueno, hori haitzakiena da gente gehiago animetina. Ez entzutina. Ez, normalean itzeite dugu. Bagarri batzutan nahi oia jute zait, edo leheno faiatu iten bezala eta soinu gabe gaude. Bomba ni daukat. Motu este bierro dene. Aiz, eskerri nago mesututa. Bomba jarrita. Ondo. Zer alduko, furgoneti da. Hori da. Zerate, nik ibili naizena oso gutxi izan da. Hala, aurkari CT bakarra dago. Entonces Nah. Vale, AWP-a konserbatzen eta diro erazi. Bai, gertatzea txikia. Estremine egite dituzu? Efecto guapo, Uy, así no. Así que ya no dituzu. Vale, akatu dut. Pila bat akatu dituzte hemen. Bai, bi egon dire gara. Ni bakarra ikustat. Ostia, pentsa eta hau. Bomba ni daukat, berriz. Igual lurretik hartuko zen edo. Hori izango. Kaosien. Bi geratzea. Bueno, txikia, noiz euskiraz nahi baduzun, badakizu. Kagasarra! Venga, harrapetxu hartak. Ez ematu txemen pori, Gustuen, Oso gustuen, bai.
kolpea. We must move. Berriz bomba nik. Nik uste bat ematen botatu egiten dula eta nik justu pasatzen naizela. Bai, seguru, seguru. Cago en la puta, lagazo amandit eta granada geski bota. Fire in the hole. Grenade. Molotov out. Darn. Smoking. Come aí, anda para lá. Foda-se. Vale, han dado libre. Plantatzen. Bai. Planted. Uf. Baina, big da bibenetan hona. Nice. Noiz atera zen CSB? Atzo. Atzo iuntzean. Amaiketan, izan berez. Here we go. Arraro iuntzez ateatzea zen normalen Steamek denda irekit o aktualizatzen dura atzako zazpira dio, ez? Ja, bai. Mundu guztio zen aitxagote zazpietara, eta... Gero anigo ziren agurrek emoten, eta... Alako Faceit, alako webuniek, euren memiek etaten, da... Bueno, pora pila ziren. Bai, arraroa da, maiketan, eske... Txatil, joder, bat egon da, kriston odoltzi zitzat, da, zebez. Smoke. Throwing smoke. Grenade out. Throwing the Hoi ba. flashbang. Mapatik kanpo bota dituztekea. Deploying smoke shield. Oi. Ai, ikusia no, no. Falla etena, tío. I'm planting the bomb. Bomb has been planted. Terrorists win. Ole. Opa, Pasatzea kuadrilla. Hombre, haupa gari. aritoitz. Ire bator? Zenian zaudete, ez da? Bai. Bai, Let's go. Bai, ez, bazpare horrena sartu inak ikusta, berroten dena, galera dek, zemozeak, zea Counter-Strike bila. A ber, komentatu jo bizkat. Ondo baino, lehenengo aldiz partidatan zea. Eitek. Pixke saltoka ebiltzek. bai, Grenade. bai, gero joan do, baina zikeran ni pilan abaritut. Throwing a grenade. Osa, aurreneko parteetan pixkat lageatuta bezala zea, baina gero ja mejoratzeik. Oide. Bai, Posten hau, ez, jarria deskargatzen, aktualizazioa. A ber, denbora ematezaken, da, labor, ikusiko zaituztet. Ondo segi, Bai, erarte bai. izateta. Arte bari. Venga, eman eurre, erarte. Bai, gerarte. Bai, agur. Reakzio denbora makalago eukitzen bat. Bai, ni oso eskaz nabil, Ena, Justo el tipoa dao confinamiento- Uf, tipoa permanentemente quieto, puntu batera behira. Activating the bomb. Bomb has been planted. Hola. Bueno, bat mundu guztian kontra zen. We will dance on your graves. Asi da mugitzen da, ez dago. Ez dago zer eginik. Por cierto, oin kurioso zea jarreutena, ez? Dendan zeu jarri laizketzula ordenak. Armanak. Ah, llegiz esto pro. Ja. Eta kendu da armak, ez? Ez bat gure. Hori da. Arma hartzuk inoiz ez diana egiltzen, ba hobe, kendu eta listo. Oba jarrete erdizen taldekoa, da justo bateri bururok eta apunteta. Throwing a flashbang. Joder. Ez da, nire flasha zan? Epa. Kontuz, Ah! Gino onda? Zean dago, justu erdian. Ai, joder. La leche. Bueno, oin, bila daude hor. Ja. Ez dago zer eginik.
Ezki, bomba daukana ezin dugun lehengo. Ez dela bomba gatzen da horra aurrean eta irrecuperable. Claro. Bitxu, molotofak horieko. Ardau italiano, da berez. Daar moet ik al laten voor het. Vallen square. Ai, ai. What? ¿Qué pasa, men? Cago en la madre que me parió. Flashbangakin neure buru egoteiet. Igurru eta, men. Ni aurreko danak itzin ikustaz da. Joder. Eba, niliko. Kaka. Red. Zu badauzkatzu jendean ahotzen zutezula? Bai. Eskalai. Ez dakit nor dagoen berroetan berez, baina. Ez dago jartzen abitzurik, ez? Bai, ezkerrean behan azaltzea, @2k olako zuzen. Vale. Hola, venga. Oain noizean behin tiroia dauzkat, baina ez laganak, ozeanak. Ez jolasa behananak, baizik eta internetan. Ai, la hostia. Alboan, zeon. Baina ez dira hartzen pinge dalako gauzak, eh? Bai, hartzen. Koño, hor jendea hilda zade? Bai, Jendea ikusten erdian nola ipintzen csgocases.com nun? eta kartak, justu behan erdian. Bai, egiten. Baina mundu guztiak ez daude. Tipo hone dauka, porque publizitate iten nahi da bere ezaki. Ja, vale. Porque esaten etxan, zer raro, Valveko la publizidad ditea pagina bat, Ez da, tipoan komentariz edaria listaz. Oye. Nik uste biderik honena betik dela. Osa, be lekurantza joan. Eta gorado bera bardintxo, baina non. Joder. Tract. Kitchen. Por cierto, ez dakit egizun, xaguan gurpilankin barrua sakatuzkio, zea jartzezu. Halako ikur moduko bat, ez? Bai, abisua emateko, markaore bat bezala. A ver. Nahi hori da. Egin nun jarri ez niega alten, no? Nik ez, jartzen ez más o menos.
Jolas honen ona hori da. Ez da hola toki bat jarri eta solamente alde bat bakarri vigilatu lezketzuna. Ja. Hau nire bombi. Aí é capaz de ver. MVP. Acho que não. Dá, por isso é que criaram, quer. Gizien hildana, zonto. Agora já me vou jogar mais, meu lindo. Até logo. Ya te gusta un mapa bat ez, igual. Ui, resina dela. Bertigo pixat ezautzet. Egi krasi baiat, Antiterrorista zaukeratzet. Move it, move it. Hau da, hauz. Bale, mapa hau. Ezautze bakarrik aurrekoan ibili ginean CSGO-n. Ja. Throwing smoke. Igual urtenen ia zaritz, eta gero barri sartun. Blokein jaten. Blokein zaizu? Bai, crash. Bale, menu principale hartatzen ez. Ez urten, Ez urten. Ah, bueno, orten ez. Bueno, vale. Ez que leku badagoenan la sartun segiduen zure partidara da, listo. A ber, nik uste ongoela crashoak eta pila bat. Pura. Ja, baina eske, ja berez egon da betan martxotik, oza, que, joder. Ja. Eta señale hona bez, ez dakit gero konpontuko da bez, Valve da, baina, joder. Vale. Horitiko jartxe ADS-eko soinu bandi hemen counterreko zeretan. Nikola, ezer... Balde gute, ezer... Epa. No, bertigo. Bale, jarratzen dugu. Antiterrorista. Ah, ba, terrorista sartu horra. Bale, Se desbalantzeuta dauta. Zela hau dago, errendimendatat servidoriak ondo. Isiltuko du direktua momentu bat, fratuko du jokoa. Gero kipu itzultzen zeanean esan eta... Zango izu. listo, joder. 0-0-0. No, elegante. Arranxent zakatzeo, porque hori da uste ura daukana. Baz, mirage. Gutxez mapa hau ondo zautzen. Antiterrorista... Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Vayamos. Batzu da rubber bandina daukat. Baiala. Bai. Hor momentaten pareta gertuatu naiz eta blokeatuta ezaleratua eta... Jode. Malo. Ya va, en serio. Let's have it, lads.
Desertikela probikoa. Ez jarraitzen du jokoan zeak. Akoratzen revolver bat atea zutela eta kriston polemika atera zena. Egize bai, ez dakit badauen. Aima, patat. Gato. Itxagarri. Diru dena itxi pistolan, aztego. Ea... Bueno, zuzenean gea berriz crashatu zai jolasa, eta jolasa crashatzen zaidenen, zea crashatze baitare, OBS-ek, beraz? Ege momentuz ondo, saiate krasi behin bez. Bueno, bai, zer egin zu, bai krasiet. Bai, crashatzen zaizu behin. Baina, bai, betxet izan da hori, mapa paskarretarakoan. Bengo... Disparatu jatenean, FPS bajada izan dut inkreiblea. Eta raro bada, porque normalean, 154an dabilkit. Ja, baina igual 6 derran kontu da edo. Zer barrize kargetan deu da pof. Ez da ideaik. Nada, bezik astira da besti hor geldi dago. AFK, Kalera doa ba. listo. Hostia, bomba ni hauat. Venga. Opa, norbait sartu, Opa. ez dut ikusten. Kaixo. Opa, Opa. Doble mauler naiz, kaixo. Ah, bale, hau, bale. paslan. Ez que agertzen ziten D bat bagarrik zure izena zean, Discorden, eta esaten itzan. Bale, D-kin zer posibilidadea. Bale, Lander, ertetzen geha eta invitatzen dugu? Txon, eguneratzen nahi naiz oraindik Ah, hemen. bale. Ah, vale. Ba, bestela Sei ez giga. da urten bierre, Tokia, bueno, hori da, Tokia bali mago. Bai, hori da. Así que igual sufrido ingo zu, Sei derra kargetan, handabil, kriston lagazoak, latigazoak egoten. Ah, bai. Bai, bitxori paseako bentset. Eta gero ia ondo. Bueno, ondo. Hasieran ez dut igual xaderra kargatzen, no? Bai, latigaz, bai. Eta zelan dijoa, hola... jokua. Osea, FPS eta rendimiento aldetik. Nahi bentzet ondo dijoa, bakarri batzutan, jetxira dauzka eta ero crashoak eba dauzka. Oh. Ike momentuz ondo, bai, epe pasiate, baina hori izan da, mapa hori kargetarakoan. Baina, bestela, ni horren agaio ja urte pila egozta ondo gabe, osake. Bai. Entzuna dakat GPU-a gehiago erabiltzen dula aurrekoak dena CPU egiten zula, eta printzipioz hobeki jun beharko lukeela. Argia. Baina, momentuz, beta bat agizau igual, Bai. Montxien bombo da nagaz edo, ez dakit. Ze jentia bintze badabit kejetan, mapa pare bat falte dizela, Egiza patu da me bai hortik. Ara zutxo deko azkenin jokuek eta ez tala normala, kaleratzi, ez? Osa, beta moduen izti, beta ireki moduen, eta listo. Baina bestela ondo, betiko counter da. Grafikoa apure politxa beka, ez listo, ez teko besterik.
Hoi nahikoa da, kunterrek etzekan ezer konpontzeko. Hori da, bai. Terroristak zikine. Horri bizitza asko ez da beteta. I'd say they're packing their gas about now. Joder. Esterbuina ikusten ebezate hor zijoan tiroi batzu ematen. Toma. Kokotean. Ikusten kaos daiko eta ben. Ba, Tio, ez da posible, granada botatzea juten ez da orduan ertetze zait. oso txarra naz, ontsi kontroletu naz. Zaneban espero beretan, nire buelti horren txarra izatea. Busko eguneria. Counter-Strikera jostatu gabe, bueno. Guk aurreko bota ganduleko partida bat, ongia bete pare bat, gehiago igual. Bai, horitzen naiz, ezin izan dukun. Baina bestela konfinamendutik, jolastu barik. Joder. Ni hola serio inoiz naiz ibili. Partida randomen bat bai. Nik eukin ditun 2 urte... Bueno, Counter-Strike lagun batekin, mano. Eta horta bakarrik. Konteren efektu, Bai... Oi. Ikatxiniko ziberlekuko denporatan, bai, hor bai, Kriston Egurre. Gure talde txukaz da holan. Baina txien gitzitzu beti, normalien, Hori, konfinamentu egin kuaderri llegaz hor, lau edo bost batzen ginela da holan. Lander ikusiko dugu. Bueno, ez asko aldi. Ez. Let's go, my brother. Bueno, bomba nire bai. Hemen dago pelotón de fusilamiento, Dana, Laura, Guilleran jarrita. Joan begira nola etzituztet lagun bezala estimen. Bestela salzuri da salto baten itxin dugu, D Mauler dauka jarria. Doble Mauler beharrean D Mauler bakarrik. What the fuck? Zei da, tipo hori. Ah, amendi dispara bizke, Ez que jendea da aquí. Ah, tío. Zer geldo da beste, lagune gehitzeko. Ez da erraza lagun berriak egitea. Eta Steam men getxia, ez?
kanpotik ino dut, ze. Eski, jatek arretan. Bestela ni pantalla noa. Claro, eski nire izena Landales, ez duzukiko errez topetako. Al-Andalus. Land. Zela de Prodigy niri bidali eta listo. Hori errezago. Bai, nik uste bakarretako izango naizela. Bat EH horrekin. Hementxe. Gonbidapena luzatua. Listo, Ah, hartuta. gamera un txiko taldean nahola eta. Talde hori ez da zorik ere hautzen. Bueno, binomen aurkituko zaitzu, ez? Nola esan azu? Lan, L-A-N. Berea, landarrena. Nik onartu zaitute, así que... Horun listo, bai. Sartu partidara da hortik errezago gongo da gehitzeko seguro. Uneko 50, Gauza- Uneko 50 baindik. Ah, vale. Bueno, gaina partida gure beteta da. Jode, tío. Lan konexio gabe. Zera kasu, ez ikusteko, beste perfilez. Deskonektutan hau ontxe, Ui. Igual kontu zarra da. Dispatzen. Ui, zitzarto. Niz. Nik uste lagita bezala, Arain, egin no izan behin bat izkit lag zean, konexioan tiroi batzuk, que... Bai. Ibera bariota. Batez bera bere, tamen overlay zen. Menuetan eta, gaik soldado bizte, Oitura shiftekin korrika egiteko, eta ies egiteko nahi detenean, shift sakatzen dut, eta makaldu iten naiz. Hobeto, la soinurik ez ziten? Ja. Baina ies egin behar detenean bat ematetik, Xilikain. Kaso lehen gabiz, osake jentie, topera doa. Jesus, ni... Naiz parabatu bitartean ez dute akatu ala. Toma. Oin bai, bidali dut jut konbidezen. Onartua. Apea larreta marra gustatu zen. Vale, bomba ni dugu. Toma. Ui, ez nahi gabe eman diot horri. Bat hildot, izan do. Tiroa fallat. Baina zu zinal lander bat. Tiroa fallat eta bioza beten nahi behira. Majo. Ez. Kristo negurra gontxe, ez? Bai. Arbia zauden bateko bizitza.
Baina besteak tiroa faiatu du, eta... Let's go, my brother. Mi gente, ruseamos B. Bueno, hori bagi unu zerri aldetakoa da. Pisa bizi gaia. Ah, zuk ez duzu entzutaten, Lander. Mi gente, ruseamos B, esan du. Pentsatzen nahi nintzen igual kurba asko dagoen herrialderen baten egongo zela. Activating the bomb. Bomb has been planted. Ia, ez izo galdu, nien posibilea. Nola zea egiten da armai behiratzen zaio? Ah, F-ekin. Tipo, nena arma, resuloia. A ver, orokorrein eskinek motzak dire, bale? Osa, behin bezatiko zi counterreko eskin bat izan dela, jo, hau benetan gudot. Eta giltza beti erozin berdia, o batzutan zeitizkitzute oparitzi zute. Ba, oin ez dakiz lan doan. Lehen beti erosi. Hori da. Zer nik bikutsa dauzkat, baino... Ba, saldu bizek, ze diru bastante balizea da, gero joku ezbesteko da. Bai, Bai? Bai. Ba, italiken eta azkarren saldut, gero merkatua betetzen denean ja sentimoa diote. Bueno, kutsa zeakoak, lehenokoak. Baina, bueno. bere erabili bai, ba, ez segurunik. Bai, azal guztia pasaleikela esan dute, así que... Hori da. Hola. Txorkatiatik lesionauta. Ah. Tipo... What the fuck? Hau ez? Oso ez. Ojo, pentsetan eban txartu nabiela, baina nire taldeko laugarren anaz, osake nita mal, Ni bosgarrena, eta harritu iten no. Apuntuatu da. Hola. Hau, dana nahi aizaizki botatzen. Ah, enun atera da. Jode, zuen dagoen bat aritz, JFRC, madre mia. Zer? Zuen taldien dagoela bat, ez da tanak hiltzen da biela, literal. Osa, burure, ba ez da txiterra, Osa, oso da, tipo. Eskina dauda, berezia, zeana, pertsoneana. Ja. Koma? Horrek ematen dio plusa. Ah, ja. Ba, ez que danak hilde solan, osea. Bueno.
Kea bota dute, así que... Hona behira gehiagi daude... Agertik. Grenade out! Ezkarra namar duze. Ni partida esan ez dut inor ikusi. Ondo. Lander. Uste dut irasi gotela, Irtzaitu baina justuz beste tiporrek, esan dezuna. Ja. Horre tiro batez, Pim pam. Ostara, ronda final. Dan hemen jokatzen da. Lehen behizen da guretzat. Oin bizitzat. The guy's out! Mierda, tio! Hori grana egin eskuan juteatik. Nira hasia ez dute zeia. Gurean 3 faltagea. Bueno, ez dut bineko, Zuen taldeko makina horrek danak itxen badak. Ara. Bueno, ez dut esango zer da. Taldea konturatzen bada. Ai, ama. Esan. Aseon bomba jartzeko utza, literalmente. Ja. Pentsa dut izango zela, eta nago gara leku. Hasta luego. De Pro DH, el certero, mayor porcentaje de disparos a la cabeza. Anipe bai, nire talden. Burten jate, partidatik. Hau Ni zer da? verifikatzen deskarga. Bi reward aukeratu itzazket. Bat kutxa, obviamente. Giltza. Ez da giltzai. Bi arma. Mac ez dut inoiz ibiltzen SGA bai, hoxe. Desconexión del servidor. El servidor se está apagando. Bai, niri hori paseaz, Osa, que barriro batu bergara. Ostras, saltaba. Join. No? Aktualizatu zaizu doble maler? Verifikando jartzen du. Vale, orduan itxoin egiten dugu, ze. Zaio askori Ez, gelditzen. zeitu izan. Laurdena edo. Hori zeleke minitxo bateko kontu edo aldago nor bostordu be bai, Oh! Azkartzi, joa, azkarri. Bai. A ber, zenbaten saltzen da, kutxa hau, 0,0 bat xentimo. ontxe mandi atena, ez dik kargature egiten zea, merkatua. Egongo da... Dirutza. Hori izangoa. Diru gehiei, merkatuan ez du. Orain instalando. Oh, Aixa dijo. Jugar! Listo. Ahora compida pena auto gotxut. Txune. Invite. Zenba balio du... Txo, estimetik atetzen, ze estimek orain eguneraketa bat behar du. Nei. Zena batera, 1.32. Saldu. Bueno, zait. Bat koma otamaika. Euro bat. Iraztet. Total. Ui. Kasak ez ditut inoiz irekitzen.
Urrongo jokorako. Hori da ni filosofizen. Eta ber, beste kaja honezen balio. Nik dena saldu, nun? Kenduta eskin bat beretana, gustatu zitzaitela. Bat, hogeta bat. Ni uste dut horrekin esan urte pila bueltan gauzak. Inventari zan da oinkitzi saldu eta zanak. Bat, hogeta lau. Bat, hogeta iru. Honeatik beste euro bat. Adeseko musikia, zoratzen da ez da. Eta ber, azkenatik. Zenbat emateaten. Bueno, hau gehiago, 2,69. Saldu! Koma, 3 sartzen. 3 euro ja? Ez, ja, hau honekin 2 aterako ditut eta ero beste 2akin bakoitzakin euro bat, ba... Bueno, euro eta piko, igual, 5 iristen naiz, Neba da. Wow. Ez, euro badala estimen jolaz guapon bat, 5 euroatik. Noski baiet. Bestela... Zenbat aldatu da Steam? Ez duzukin eguneratuta, ala? Hala, dirudia. Bai, azken aldizeen nahiko aldatu da, eta ja Big Picture da honeanak, guztiz aldatu dauz. Ai, zionez, hartzen nahi da. Kien ba jugar galdetu dit, ni, ez dago besterik. Eta berriz. Zesira sartu nahian. Gaur egungo gaminga dena eguneraketak eta eguneraketak. Lako da. Jakin izan banu, kartutxoko bersioa erosiko nun, Counter Strikekoan. Zente hartu gongo. Bueno, disketi izango zen hemen, ez? Disketia. Bitxu, menue grafikoa txukun dago, Aurreko konfigurazioa mantentzen da, edo botoia berriz jarri behar jut? Hori ez dakit. Ni idea. Nola ez naukan ez zer konfigurauta. Igual, bai, nik bat ematukinen alda dute teklauen. Barroio, zaguko hortiko botoie rekargetako daleko hausak. Hala, berriro sartu zazu pasaitza eta dena delako osun ama bedinkatua. Lander, ikusten ezu ni eskinez aldatzen zea arman? Bueno, arma. Bai. Kutxa, bai, soin ordeko zune, M1-ana, ondo dago. Ez talako flipada bat. Ja. Osa, da, ez da kamuflaje literalmente militar bat, benetakoa. Hori da. Ostia, imaginatu kutxa irikitzezula, sin más, giltza bat padanta, eta hartetze zaizula 1000 euroko kutxillo bat. Ez que... Hori ez da paseko inoz bez. Ez que das... Kriston premioa, paga extra. Pero si... Paga extra, bino estimen. Hori da. Baina, estimerako bakarrik izatea dirua o atea laizketzu? Ez, estimerako da bakarrik uste dut, Ba, gara, aldezu zerosi, jokuek eta gero aparteko gauzak, bai, adibidez. Indexa, talako VR betaurko bat zen estimen aldezu zerosi. Lehen igual, ean arpidetzi horreinu alzan, uste dut. Okarezpan abien. O uste baseola dirua ateratzean pixkaneiko turbioa zala. Eskinan apustutako pagina eta sartu eta handi gauza raro batzuk egin da. Bai. Bino, bueno, horren atzetik juntziran, Habe. Sartzen hainaz. Ja, joku barruen dagoela zauzela jartzen dugu. Ez da gero gonbidapena, nik. Bakarrik bidaletxe dut ez da izan agartzen gonbidapena, no? Vale, ni bialdu jot. Bueno, Landerrek bialdu izan. Opera. Vale. Listo. Barruan. Vale. Ia, si querías lan petarri da, betxuna. Bai.
Aber, pentsatze baita ere, zerbitzari egon goiela sufritzen. Jende Mundu pila... guztia barruan. Máxima gente dago. Ni antiterrorista sartu niz, Kargatzen. Ba, gaur izan egitea erdiraldu da, baina baina puro egitzia dago. Okalari egiten. Azteukaran izan lokura. Bai, hori bai. Aha. We aren't going on a windy walk here. Flashbang. Grenade out. Ai, ama. Ni dena konfiguratzen ari naz. Ah! Lanez, ni hil eta gero taldean atxetik, claro. Throwing fire. Argi dago, bomba behin jarri ditu. Ze gaizki joan. Bai, lehenengo partidan, bat, dipengo zen. Ze polita zua, ez? A ver, no sabes. Listo, ametxu da. Listo, listo. Let's push B again, Doug. Let's go fast, B. Let's move out. Incendiary out. Flashbang. Throwing fire. Grenade. Jende hartetzen da koberturatatik jakinda justu zea. Ze Ja, dispara tokitatik da, bai. ikusiko zaituzten. Hortako ordezu orduak eta orduak eta orduak. Zuri ADS-eko musika lander zeman zizuen, jolasa pasatzeatik ADS? Suposo que baietz. Zoga egin dekoten nipez, seguro nik aurreko joku me gongo zan, baina. Incendiary. Throwing fire. Claro, kontu zan nipetzen eban bagarrik aldatzen bala, hori ez da, MVP zarenien entzuten da musikatzu, Baina minuko soinu dena aldatzen dugu, bai. Incendiary out. Oain dikanago gauzak aldatzen. Grafikoa geizten eta hola. FSR deko nago desun, horra gaztita baten bajatzeko. Bai, hori zer? jartzen. Buka, Hori da, grafikotan azken opzioa zala ustet. Desaktibado daukat. ba, jarri... Errendimiento edo. Hori da, Eta bai, FPS pila tiraziko dituzu. Vale. No. Bera ventaja. Bera burua, gorputzu zoa ikustezun ere, eta ni burua bakarrik. Bere. Easy, bled. Bueno, bazuko beto. Ja, bai, baina puntito horrei bakarrik asmatu berdiot. Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Throwing fire. Smoke. Zeitxuz ikusten den orain. Flashbang.
Uf, ze txarta. Hori, errendimenduen kontu hori zen, zeiderna gaitxinea. Seguru aski klasiko bat azkeneko boladako jokotan. Bai. Bai, danetan egite dute, bai. Hola. Grenade. Joder. Atzetik. Ai, la hostia. Dana, behaietik dana daude bizirik. A ber, behaietako bat dijoa 12 bat. Que igual oso ona da. Bai, ikusi ja txiterrak ibilko dizela. Baina igual pixe sospitxosare. A ber, tipoak ze dauka. 10 dauka alboan. Hori ez da nivel maximoa jo? Hori urtiena dala uste dut. Ah, bai. Uste dut. Laying down smoke. Zer jai da, oiem. Ahora nola izen hau, mojito. Ah, begira, doble maulerrak hil du. Beno jai bet. Mojito! Bai. Hola, ba. Ego petxuri bapes mami egiteko, da klabe da igual, Hola. Bueno, ba, hilko ez baten bat. We are out of here. Throwing smoke. Aidean saltoan buruan tiroa sartu tipoak. Makin izena, dengoa. Ez, beste bat, not Mike Lola. Salto inde eta airean joan desplazatzen eta buruan tiroa. Zea da, fotoa dauka Jinxena. Zeakoa. Arkeinekoa. Let's go. Ai, ama. Pega isi ikusten den honek. Throwing fire. Throwing smoke. Throwing flashbang. Hola, bai. Ole. Smoke. Okay, noob.
Bat bala sendo. Ai! Bruxoke! Hain asko hobeto ikuste dut eta nahiko desente dijoa. Binotearin pixka dakat. Ez ba, mojitoen ez ikusten da gauza raro bat indu. Counter-terrorist bat hortzeon, berean agertuatzen nahi izan, derbete geldiu indar, behai behira bezala zion paretatik atrabez. Eta horrela jarraitu du gero, beste alde indanean. Soinuaren kontrol bat dauke Jesu Kristo dala. Throwing a grenade. Aburre. Ke ba. Ez dirudi gauza rarorik egiten nahi denik. Ez. Hemen. Bizejoa. Let's go. Bueno, match point, importante. Flashbang. Ostra, lagazoak. Bai. Tartean ditu lagazo batzu increíble. Wow. Oin nire be. Aupa Juan Digel. Vale, bien. Ja. No way. Ai! Let's go, no. Let's go. Venga. El verdugo! Zer da MDR? Over. Ez dakit. Muerte, destrucción... Ez da. Ez dakiz, baina kitxideko, eta así que... Segurenik mine edo izango da, tiroana edo, ez da itxua. Oin probatu inberdet. Globo horiek disparatuz gero lertzen dira. DR, death ratio, M hori ez dakizien entzango den. Antiterrorista, orduan? Nahi zutena. Bai, sartu da. Bai, globo alertu iteia. Taina serpentina ateatzen da. Source B, Horrible. Ja. Politxa. Hemen. Hemen ura da dota. Putzuan. Baina... Ezin ez neuzartu. Hemengo trukoa mantendu dute, Tein, da. Diruana, hemen tirokatzen baiozu katxarra hauei, diru atetzea. Zein? Ez datetzen. Azia? Hemengo kutsazainei. Bai, Leheno, bai. Oain. Lastima. Ahí va, ya está, o sea... Ametralladora... Pesaua. Nola Gustu aldatzen dire badagoela, armak? baina inventarizo bat dagoela aukeratzeko. Zen berko zu. Ni aldatzen saiatzen ari naz, baina ez dituzten. Ni lehen agartu dut inventarizoan, ez da izan doan. Pipipi.
Let's move out. Suck my dick off. Aurrak. Horregatik beti, gura santzea garrantzitsu da aurrekaz jolastia. Hoi da. Counterrean ibili. Bai. Batez ere. Oh, shift, bro. Shift, bro. Hemen goian ibili behar dute, ze... Bakarra datzea. Ara, hankak ditut eta. Bueno. Let's have it, lads. Hemen ez dago inor. Ez, uste dana goitik jundiala. Bombare goian dago. Bata FK. Bat emat iskutatuta. Azaber nun doan. Bueno, bitartean, ea lortzen dudan rosa irra aldatzia. Eta dago AFK, ez da? Ez, AFK-an zean bazientzia hona akatu hiet. Ah, hemen txedo. Hor, No. Izan joa, ez da baino zer. Ja. Lengo mizten da ganera. Bani akatu nau, seian lagatu nau. Let's go. Abuela puta. Grenade out. Haupa, jarri. Oh. Ze animatzen Haupa, jarri counterra. Throwing fire. Ai, hace susto eman diana. Horai. Nik uste partida hau. Bastante Bai, zaila. baina. Oso prodoaz danak, terrorista danak. Lasai mira aldatu dela. Animo chocas, digo rocas. Chocas. ¡Bam! Ai.
Xokazoruk ere kontroversia asko, bino hor jarraitzeu, Ja, bai, hori gizea. Aspaldi ez dut zer ikusten berana, baina... Hobeto. Ira ura ze polita. Bai, ura impresionantea da. Bomba duzu. Vale, bomba kontrolatze dut. Ja. Ondo, ni beste aldera beiratukot. Ok. Beste espabilatu bat, bomba bila. Ona. Beste bat. Kargatzen nahi nire. Kago en la leche. Zer da, hilezkorra, 37 tiro bota izkiot eta. Inventarioko arma ezin da aldatu, ez da? Saiatu naiz bino. Nik beste emea nahi dut. Zezatezu pistola? Ez riflea. Zein, tipo agitzen duta? AVP, nahi dula. Osan edukat zuk oraintxe bertan dakasuna, MA silenciador, Bai. eta nik nahi dut bestia. Silentzia jo gabe, opziotatik Bai. zean berezu desaktibatu, aktibatu horrezu zerbait, eskuineko klikain da zeiteko. Vale, hiltzen atenian behiratukot. O bestela menutik zuzenean. Vale. Zendi leheno mandiot eskuineko klika kentzeko nahi gabe mandiot, baina ipintzezin menutik aldatu behar nola hori. Vale, ben bakarren hau, eta hemen ez du maten inor datorrenik. Hemen igual, bai. Estopera, Zara, alfan? Bai. Vale, ontsi no. Ker. Ona. Ondo joan da, Bai. Mira berria esan ditut. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Throwing a grenade. Arriskatu naiz. Joder. Buruen. Tunelean akatu zaitu ez, Lander? Segiduen izte, bai. Dudo mucho. Madre mía. Aurrak. Arma decente. We're on. Vale, pentsatzet gai zaio goiala. Grenade out. Tio, inertziakin beti faiatu ditet. Zu korrik egiten nahi bat zea eta grana botatzen bazu zure abiaura gehitzen dio granai. Bideojoko askotan hori dauka. Bueno, gehienetan hori da gertatzen. Fisikak. Hoi da. Grenade out. Goian badago jendea. Incendiary out. Throwing smoke.
Behian bat dauz zer. Leheno bentsat ez erraz. Bomba bentsa goian dago. Agarratzetik Ai, super top, tío. Ditzen, no? Bat sartu intzait. Zute zer kentzen arma hau edo? Non da bomba? Alfan. Ondo. Nola zen? Ez sakatuta. Vale. Kabel ikusten da nik. Nice. Bai. Azken aldian pixa Valoranten nainaz, eta Valoranten bomba atetzeko zenbakia da. Go, go, go. Bomba atetzen duzun tekla horrekin, bomba desaktibatzen duzu. Vale. Eta lau hai ematen nintzen, eta ez dakit. Nintzen gai. Hola. Vale. Hor inguruti dikuste. Etortzia. Grenade out. Ara dijo. Bai, ara dijoaz. No, nada. Throwing a grenade. Listo. Defusing the bomb. Berriro lau hai ematen. Lehenago berdina gaude hirurak hemen, bomba hontan. Honenak eta guaponak. Baina metik aurrera zukas jugaz. Se kontrolatu naz. Izen bizitzari nazari la. Come on, chump chump. Eski, Oni naulako danokiko gara. izkutatu iten geha, Vale, hemen didatoz. Batakatu baino beste azetar. Men, Bere ekipo guai disparatu jo. Vale. Batzen bestera. Ez nuke maberko piztia, baina, bueno. dakite guriako zaunde, aurrian dozte. Ba, bueno, ja beha egidatzi. Adela? AFK-zion. Vale. Ja gehiago piztek ez dut. Vale. Gaina bomba egintzeon. Incendiary. Flashbang. Vale, Mateu alfara doa zera. Grenade.
Ni de Blas. Tipo horrek. Porque demora ezten shiftakin ni joan. Ertena izen momentuti dispatzen nahi izan. Laying down smoke. Biaiko Non lehen. da, gure laguna. Abino parkean dozte hor bueltaka. Ez que ajungo itxiringo dugu. Listo. Kristona. Job well done. McLean. Beira naiz MDR zer dan? Baina ez du Googleen ipintzen. ADR da inglesez. Ah, vale. Nik azkena, bale? Bai, neugu. Ondo. Average damage per round. Let's go, my brother. Zuekin o kontrakoan sartuko naz, sustuak emateko. Gutxi, ea. Ez badeko zon bihorrik sartu bezala badian, Epa. Ostraka kristona juten da. Bai. Orain itzalak delatatu ditu jendea, Askotan, kobertura atetik erten aurretik, itzala ikustezu. Mugitzea dijoalat. Fijatu nahez, bai. Vale, bomba ni horret. Bosten kontra gea. Ah, bueno, botak daude eta. Kompetitibo. Hemen badago, Ondo. Bota izin dalako, Ikusi al, no? Ah. Berriz bombanik. Move it. In Afrika zera. Bai. Dute. Grenade. Yes. Aurrera. Smoke.
Bakea junda. Irua bakarri gaude. Nantzian bado. Hor begin dago bat, plazan. Ondu zean. What? Ez dut ikusiren nundik. Ez que Bakit hemen nago da. lau... Ah, behar bota daukate. Ben erdian duzte. Ui, ze gaizki. Oh, Ah. Botari hakatu jozu. Bota zabien galdu alduina. Hau txain detena. Horraro irutzen zait, botak hain txarrak sartzea. Gaur egun, ara ezin duzu garri jokalari, bataz besteko jokalaria baino hobeagoa bat, ze baino batzutan hain txarrak. Bueno, gure botak gutxenez bat akatu du. Gabitu. Igual maia proposa egia. Bueno, ze akatu, beste, behaien bota. Mane, ondik glitchoa dago paretatan. Armaren kainoia paretan kontra dago. Oh, Vale, marcha. Bueno, nire da, no? hey. Grenade out. Nahi gabe besten ekipo aukeratu eta. Han ez da baina. Hala. Algo zapratuko, Bideo... Joder, de repente gente pilla batu da. Bai. Ezin dut limitatu... eta zer aktualizazioa. Atzetik? Irurogei hertziora jarrita errore gutxi eman. Seguro ez. Sus, jendetza. Hostia! Bai, bai. Ez. A ver. No. Irurogei FPS jarri eta ze sentsazio raroan. Egun da berrota laura ibilita ere. Getorri pobreen mundura. Hori da, ja gure maia, sabes. Azu guzen ama. Bueno, Hauen la leche. Pointxu ez da? Bai. Hori nada, I'm throwing a flashbang. Throwing smoke. Da berrota laura igotzea, no? Ai, recuperazioak. Bueno, aunque sea un dado, güey. Joder, dado la diferencia.
Kaso, ongi... Bikain. Ara, iruzunean salto eta bota granada, esaten du. Hala ba. Dena bota diate. Ah, goian no. Pues a lo tonto... Partida ematen zuna galduta zeola, bastante Bida recuperatu. vuelta manda. Ba, bita bat. Bi baten kontra. Ai, la hostia. Minula ze bentsatzen, zen goen honek. Ui. Niri karasi jatean. Fede bakoa. Bai. Karasi otxoa. Bai, Joe, hola atera izana. Ja, benetan. Zaruntxe kaso lehen zabiz labar ditxute, baina, ja... Kompetitiberako bideatute. Gaina beste da, irakurri etxea bat, nola da, txapelketa bat CSGO-koa. Bai, intxe dabiz, handi bategaz, bai. Zagarako hau. Ez Elena, uste zala. Ba, hola ateratzen maute... A ver, barruenoa. Bi etorri zaizkit. Epa. Da vuelta, nago. Petxetar ninzo, zero barriro partida sartzeko eta dana, tira den jesu. Malo. Oh. Yo. Oh, no! Zugarri ja. Bai. Sufuziakin distantzi motzeta joan naiz. Hemen norbait dago. Sekundu ditzara horrek.
Bai, bon. Bai. Oh, Tio, baina autotoa da, etorri Bada, bai. nire gainea. Eko lezinerik, badaz, badan. Ez dago? Zein ez. Ole, ona! teko gaitzik. Ai, horriaz. No. Aspertu nez, ja. Parte hau irabazi deu, bueno, partida ronda hau nereatik. Bala bate este disparau, baino... Presentzia gutza. Lander, esan dute motor grafiko hau irekiko duten edo? Nik uste baietz, ze gero workshopien egongo dire tresnak eta. Ez konterreako, bestela, jendea jolasak egiteko. Ah, ez dakit. Inen baietz. Hola. Mierda, tío, atzetik agamatu nahi. Team, wake up. Siesta is over. What, mate? Oh. Azkenak gehatzen dara Dark Souls enjoyer. Bliat. Yo, shush, mate. Siesta bukatu da. Jesus. Ez, ondi bestea falta da, ez? Baina, bestik izan txolen. Siestia maitxu dala, ja. Zukablet. Bueno, bombanek. Kontuz hor, ze Lander, mapatik kanpoa botatzezu. Bai. Nik eleno bat mapatik kanpoa botat. Smoke. Beti smoke. Vale, norbait bada. Ah, Oh, eso no agua. Increíble. Maquinotes. El reservista. Ez dit ez RC egiten. Ez daugarririk positibo ezela. oh. Ale ba. Ondo, repikatuko barriro. Bai. Placer bat. Vale. Bai, bardien. Ba, on raida ingo jau zitali. Ondo. Ikure jatorra. Biotonekoa. Zitalko. Ba, bueno, gazteak. Eman kaina zitali. Eskerrik asko. Jo. Aio.